Ongi etorri Edelbidez Digital Plusen beste bideo tutorial batera. Hiruhilekoa berrikusteko joko interaktiboarekin nola lan egin ikusiko dugu bideo honetan. Liburu digital bakoitzaren barruan txertatuta dago tresna hau. Hiruhileko bakoitzaren beheko aldean topatu dezakezu joko interaktiboa ikasteko egoeren azpian. Ikasteko egoeretan ikasitakoa berrikusteko aukera ematen du testuinguru narratibo eta ludiko baten bidez. Sartzeko egin klik ireki jolasa botoian. Sartutakoan, alai pertsonaiak jokoaren helburua aurkeztuko du. Hasteko egin klik jokatzera botoian. Jokoaren mekanismoa oso sinplea da. Hasierako pantailan, hainbat maila edo proba dituen eszena bat ageri da. Ikasleak proba horietako bakoitza gainditu beharko du hurrengora pasatzeko. Ebatzi ondoren, egiaztatu sakatu beharko du akatsik egin duen ikusteko. Erantzuna zuzena bada, izar bat lortuko du ikasleak sari gisa eta hurrengo probarekin jarraituko du. Behar adina aldiz errepikatu daitezke proba guztiak misioa gainditu arte. Irteteko, egin klik goiko eskuineko aldeko sa ikurrean. Hurrengo tutorialera arte.